Hasi ginenean prestatzen aurtengo festivala, ez genekien, non egongo ginateken COVID-en asuntoarekin, eta batez ere, adibidez ikastolentzako emanaldietan hartu genuen erabakia modelo edo eredu misto bat egiteko. Horregatik adibidez txikientzako filmak online egongo dira eta institutuentzat edo presentziala izango da. Pozik gaude, zeren aforo osoa berreskuratu dugu. Bestalde ordutegiak, iaz gaueko 9:00 izten genuen antzokia, eta aurten berriro izango ditugu 2 gaueko emanaldi, eta lasaiago ibiliko gara filmak bukatu eta gero solasaldiekin. Film laburren kasuan da bakarra sari ekonomiko batekin, sari hori gazte epaimahaiak aukeratzen du, egun gazte edo sartzen dute epaimahai hori. 14 film inguru izango dugu aurten, eta nazioarteko ia 600 jaso ditugu hautaketa horretan parte hartzeko, eta adibidez aurten Euskal film labura ditugu, Kinka adibidez, edo Goiaren irabazlea, Toten loba, eta aukera ematen diguti gai asko, gai desberdin asko jorgatzeko formatu motzean, formatu laburrean, eta horregatik baita ere aurten emango du aukera desberdinak ikusteko. Maratoi batean, guztiak elkarrekin, Antzokizarrean, eta beste batzuk kombinatuko ditugu zenbait film luzeekin. Horretaz apalte eta aktualitatearekin lotuta, solasaldia eta dokumentala dugu Ukraina eta Rusiaren arteko konflikto eta gerrari buruz, COVID-aren inguruan eta baita ere emakumeekin lotuta, zaintzaien borrokarekin lotuta Frantzian beste dokumental bat dugu, The Boulevard, eta migratzaile edo errefuxiatuekin lotutako Euskal estreinaldia, Norte Salvaje, zehar errefuxiatuekin erakundeak bultzatutakoa, eta aurten bereziki Norte Salvaje aukeratu dugu dokumentala, eta bestalde inaugurazioan El hombre que vendió su piel, kasu honetan da fikziozko istorio bat, baina metafora oso indartsua Siriako errefuxiatu bat hartuta, eta artearen mundua pizkat testu inguru gisa. Eta bestaldetik Trenches, horretan bilatu dugu kalitatezko lan bat, gatazka horren arrazoiak hobeto ezagutzeko, zeren gure asmoa beti festivalean da sakontzea gaietan. Sahararen kasuan beti izan dugu harreman estua Sahara zinemaldiarekin, eta Donostiako udalak baita Sahararen arazoarekin eta bere borrokarekin, eta horregatik aurten gure horrezko saria, Saharako zinema ikus-entzunezko eskolari emango diogu. Hango ikasleak etorriko dira, hango ordezkariak, eta zenbait laburmetrai dotatu dugu Saharei buruz hitz egiteko kulturaren bitartez. Hori da azken finean gure sustraia, kultura erabiltzea, politika, manifestoak eta baran daude, eta garrantzitsuak dira, baina kultura eta sakontasun puntu hori ere garrantzitsua da. Nik uste dut donostiarrentzat bereziki Matrioskaz eta Matxitzako dokumentalen emanaldiak politak eta hunkigarriak izango direla, gure bertako memoria historikoaren inguruan, testigantza gisa. Bestaldetik beharrezkoa ikusten den Norte Salvaje, ez bakarrik filmagatik, baizik eta eztabaidagatik eta orain bizi garen egoerarekin Ukrainako errefuxiatu argera emateko, geure buruei galdera hauek egitea, zergatik orain hain azkar, eta ez beste kasu batzuetan.